Aginek azazten direnen eta, aginek urtetan azten direnen eta, horre apurbetolan amorratut egoten dire eta horre rabizioaz, ez da? Zeo zeritzeaken edo zeo zeremoteaken? Kutsari letxue, emotezaken, agora, eta ogizea langoide ipere ebai azala, eta lehenengo miari hori guztetazaken. Baina hori emonezkero, noperak egon behar dugu, asauari pakizu zatire bat, edo trageu ez etxeko. Baina ongize asko guztetan daki. Eta beste geuze bat, olioa edo oliozkoa jaten zunean, apatia. Azurre, ez da? Azur, ez teko brintzerik ez zerbere. Eta bakizu aukitzen zuzenarek, zertxue, areri duen horrek eta egunekin gozetxo ezagun umiak horretik. Tantzet mantiaren ganean imitziz, duzetantze. Amantia garritxu nozi, hori zinezetan zen. Umiatze zarritze uki eta basarrataka.